Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Aste bete hon lagunak, zehazkal pasatzen diren zazpiegunak, ematen du gaur bertan elkartu garela. Bai. Hore egian da sartzen ari garen seinale. Esatu dute egunak denbora bizitza askarrago doala. Ez dut adierazpenik egingo gai hortaz. Bueno, neskero ez duen besteko hotzik egin izan du, eta nola gainera, baina zu negurari heldu nahi dieztu, edo neguarekin nolabaiteko lotura duen zerbait. Bai, esan dezakegu negutiar inspirazioko gai bat ekarri dudala. Bururatu izedalako gai hontaz hitz egitea, nire neguko kirol kutxuna praktikatzen ari nintzela. Patinatzen? Ez. Ara. Sofanetzan da, telebistan patinaje artistikoa ikusten. Hori hobeto ikusten dut, bai. Bai. Baina hala ere, hasi, ez, gure gaurko bidai berezia, hasiko dugu hemendik gertu. Non? Euskal hondartza batean, Ziburuko hondartzan, eta udako egun eder batean. Eta zein zegoen hor? Udako egun eder horretan? 1928an, hori ez esan. Urte batzu pasaia. Maurice Ravel kompositorea, hori zagutzen dugu. Ziburutarra, beraz, jaioterriko hondartzan zegoen, eta Gustav Samazel laguna eta kompositorea alboan zeukan, eta bururatu zitzaion bainu bat hartu nahi zuela. Kontua da, urtebete lehenago, Ida Rubinstein, dantzari eta koreografo ezagunak, enkargu bat egin ziola. Nahi zuen, Espainiar izaerako balete batentzako musika egin zezan. Eta orduan, Rabelek hasieran pentsatu zuen Isaac Albenizen pieza batzuk moldatzea, baina gero, egile eskubide kontuak zirela eta pentsatu zuen ez, erabaki behar izan zuen, zerotik hasi behar zuela, utxetik hasi behar zuela. Eta agendaneko betea zeuka, baina egun batzuk hartu zituen, ez, jaioterrira itzultzeko. Ordurako nahiko ezaguna bazan, ja? Bai. Gure Rabel? Bai. Ez gero, izpide dugun piezak, ez, emango zion ospea oraindik ez zuen lortu, baina bai, hori da. Ja bazten nor. Bai, eta konpromisoa bazituen, baina arte bat hartu zuen, eta baino hori hartzen ari zela, inspirazioa etorri zitzaion. Ze artista jendea den, ezta? Gu ondartzara sartu, uretara sartu, eta segurazki hortz kontrasteagatik pixa ingo genuen aurrena. Bai, eta beste batzu... Baina jende artista sartzen da hor, eta pam, zer sartuko, eta kriston kanta. Bai, hori da. Orduan, zera, ez, inspirazioa musek, ez, bisita egin ziotenean, korrika, ez, zirten omentzen ondartzatik, ez dakit ezagutzen dezuen Rabelen jaiotetxea, Ziburun dago itxasertzean. Beraz oso distantzia gutxi dago ondartzatik bere etxera, eta oraindik eskuak bustita zitula, pianoa jotzen hasi zen. Egia da, ez zela bertsio bakarra. Beste batzuk esaten dute, oraindik goiza zela, etzela etxetik atera, eta pijama erantzi gabe zeukala, hasi zela, esiri zela piano aurrean, eta hasi zela jotzen. Kontua da, gauza bat esan behar dugu. Picassok dio, inspirazioak lanean harrapaza izala. Euskalduna ematen zuen Picassok. Euskalduna zen Rabel, eta Rabelek esaten digu ez. Hori da. Hori nahiago dugu. Kontua da, orduan, piano aurrean jarri, eta hasi zela nota batzuk jotzen. Bolerori baldin bada, izango da, ezta? Bai, hori da, ez? Horrela jaio zen Rabelen boleroa, eta entzun dugun melodia hori, eta gero kontramelodia bat etengabe errepikatuta, ordu laurden pasatxoko pieza bat egin zuen,
eta urte hortan bertan, azaroaren 22an, Parisen estrenatu zen, eta arrakasta handia izan zuen, berehalakoa izan zen, baino ez publiko guztien artean, eta emakume batek esan omen zuen ero baten lana zela. Gara, zeba. Ez dakit, baino Rabelek arrazoia eman zion, eta nahiari esan omen zion zela ela kompri, hau da, ez? Hoixe da, berak ulertu du. Eta ez dakiguna da, ordurako ja Rabelek literalki esan zuen hori, ze Rabel handikan 9 urtera hiltzen, gaixotasun neurologiko batek jota, eta esaten dute, urte batzu lehenago hasi zela ez, nabaritzen sintomak, eta egia esan Rabelen amaiera nahiko tristea da, ze gaixotasun horrengatik galdu zuen grafomotrizidadea, ez, eskuen motrizidadea, hitz egiteko ahalmena ere, baina beste ahalmenak beste almenei berdin eutsi zien. Horrek esan nahi du, musika pentsatzeko, musika sortzeko ahalmena zeukala, baina kanporateratzeko... Ez, bai. Berak buruan zuen ezin kanporatera, baina Rabelen boleroa kanporatera zen, eta nola gainera. Bai. Berak merituak kendu arren, ez? Apala zan, Euskaldun apala. Bai. Baina, izaiguarrizko arrakasta izan zuen, eta zuzenean interpretatu zen, hasieratik asko, irratietan ere ez, ematen zuten, eta gainera, hasi ziren bertsioak egiten beste musikari asko. Eta Hollywoodera ere goiz iritsi zen. 1924an, Carol Lombard protagonista zuen Bolero izenburuko pelikula bat egin zuten. Baina, Hollywood eta Boleroen arteko idilioa benetan 1979an, 1979an iritsi zen. 10, edo inglesez 10, 10 emakume perfektua pelikularekin. Esan beharra dago, Blake Edwardsen filma ez dela oso ondo zahartu. Batetik, emakume perfektuaren irizpide bakarra edertasun fisikoa da. Gero, protagonistak bodereken pertsonaiari egiten dion jazarpena gaur egun erizak oso ondo ikusia izango. Eta gero, bultzatzen duen edertasun eredua, ez? Hau da, emakume argala, txuria, hile horia, begi urdina, ez? Orain ez bezala. Ez da askaldatu ez. Kontua da ordurarte boderek ez ezaguna zela, eta bapatean sex simbola bihurtu zela, ez? Eta estena bati esker, ez? Ez dakite zuek ikusita daukazuen, beste benoladi bateko azeate. Hortxe. Baina da, boderek ondartzan, baino jantzian, eta kamara geldoan, ez? Itxasertzean korrika. Eta fondoan Rabelen boleroa duela. Bodereketik gustatzen dena da bere izena. Bo. Ahoa betetzen aizu. Eta batez ere, berarekin batera filmetan agertzeko laguntzeko dazkan irizpideak, ez? Alboan beste norbait ezaguna jarri zitzaion, ez da? Bai, bo derekin eta bo leroaren binomio arrakastatxuari zuku gehiago ateratzeko, 84an Bolero izenburuko beste pelikula bat egin zuten, eta esan behar da, hamarkadako bigarren pelikularik txarrena izenatu zutela, lehenengoa ez dugu ikusi nahi. Ni jakin dezazuen podcast honekin konpromiso handia daukadala, saiatu nintzen Bolero pelikula ikusten eta ezin izan nuen. Amaieraren heldu. Suposatzen da erotikoa dela, baina auzolotxaz gain ez nuen beste zer sentitu. Eta batez ere hegoaldeko entzulentzat referentzia garbi bajarriko dugu, ez? Pelikula honen kalitatea neurtzeko. Eta da, boderekin batera beste emakume protagonista Ana Obregon dela. Bai. Espainiak mundura oparitu dion intelektual handi horietako bat. Hori da. Faktoria gortezina. Bai. Baina zorionez, urte hortan bertan 84an, Boleroak bere magia egin zuen benetan, eta izan zen Sarajevon. Ara. Bai, ziburutik hasi Hollywood, orain Sarajevon gauden,
lauko neguko joko olimpikoetan. Kontua da, patinaje artistikoko dantzaleiaketan, Jane Torville eta Christopher Dean Britaniar bikoteak interpretatu zuela boleroa, eta hori izan da, nik uste izotz gainean inoiz ikusi den ikuskizunik edernetakoa. Izan zen... Sofako aditu gisa, esan daitekena. Estendalkada kolektiboa. Ja. Nahiko kirol minoritarioa da, baino garai horten oso kate gutxi zeuden, telebistako kate gutxi zeuden, orduan emate zuten ikusi bertzen. Kontua da gaina, irabazi zituen 6 borobilak, san beharra dago, garai hortan patinajeko 6ak direla beste kiroletako 10ak, Ja, espero. Eta gainera, oraindikan gerra hotza amaitu gabe zegoen, eta mendebaldeko eta hegoaldeko, mendebaldeko eta ekialdeko blokeek, denek, epaile guztiek mantzituzela oso nota honak, berez, Torville eta Dinek Thatcherren Britania handia ordezkatzen bazuten ere. Orduan ondo egin zuten seinale. Eta kuriosidade bat egin zuten nota honak ematen, baina garai hortan bi seinale zeuden. Bloke komunistak zeukan telebista seinale bat, eta orduan... Eta komuniste baldin bazuten bestek ere bai. Bestek jakina. Handiagoa aldo dala. Eta orduan harakatu ezkero, interneten honon baiten, bi grabaketa desberdin daude, emanaldi honenak. Urte horietan boleroak izan zuen eragina ulertzeko, esan behar da, 83 arte, egile eskubideen zerrendan, lehen postuan egontzela, pieza klasikoi dagokienez, Eta 80-etik 2008 ingurura, 56 milioi euro inguru bildu dituela egile eskubidetan. Baina egia da, boleroaren diru kontuak nahiko ilunak eta nahasiak direla, epaketak egon dira tartean, oinordekotza gora berak. Donde manda capitán, muere, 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 muere marinero. Todos saben bien que es por dinero. Un asado, de paso, tomo sodeado. Me paso y termino borracha. Yo tengo buena suerte y mala racha. Me hago un asado, de paso, tomo sodeado. Me paso y termino borracha. Yo seré un cachivache y vos sos pura facha. Eta boleroaren diru kontuak bezala, Sarajevoko izozpistak ere nahiko amaiera iluna eta nahasia izan zuen. Gaina urte hortan bertan, 83an. Eta kontua da, Balkanetako gerran, Sarajevo bombardatu zutenean, egoitza olimpikoa ere bombardatu zuten, eta izozpista ere zuntxituta geratu zen. Eta nik gogoan daukat, Eurosport ikustean, garai hortan etzen ordainpekoa, inglesa zen, eta eguerdiko albistegien amaieran, azaldu zituzten irudi horiek, izozpista zuntxituarenak, eta horrekin batera jarri zituzten Torville eta Dinek, 9 urte lehenago interpretazioa, egindakoa, boleroa. Eta egia esan oso kontraste gogorra oso tristea izan zen. Baina, bueno, zorionez, boleroen bidea etzen horra amaitu, eta gainera, hurrengo urtean izan ziren Norvegian, Lillehammerreko joko olimpikoetan berriro egin zuten boleroa. Eta gainera kalidade hobean dago gordeta ikusune balima dezute, bai. Gero patinajearekin jarrituz Michel Koanek ere bere boleroa egin zuen, urte batzu geroago, eta gero patinajetik kanpo ikusi dugu zineman nolako, eragina izan duen. Horrez gaina Akira Kurosawak edo Brian De Palmak ere sartu izan dute bere pelikuletan, bideojokotako musika ere izan da, bertsioak daude dozenaka, lehenik entzun dugu Benny Goodmanena, Frank Zappak ere bere egin zuen adibidez, eta gero orain dela gutxi, Tokioko, azken joko olimpikoetan, Tokioko inaugurazio zeremonian sartu zituzten zati batzuk, eta horrela ikusten da, boleroaren bidea, hori zaudu dela ia kontinente guztietara, Asian bukatu dugu ibilbide hau, baino Afrikara ere iritsi da. No te va mi miaruto nace, no te va mi aruelo, mi arue mi aruto nace, lo ya ova mi duelo, no viva mi hilo.
retourner assez et allons no vigne, no viva. Ez da bilbide makurra ziburutik hasitakoa, ez? Hori da, ez? Ziburun, ondartzan, Baino baten ostoian burulotakoa? bai, azkenean bihurtu da, ez? Mende bateko soinu banda, ez? Eta geratzen zaiona oraindikan. Bai, ba. Beraz, agian gaurko saioaren ondore izan daiteke, ondartza sartzean eta ura zilborretik gora heltzen hasten denean, salto ridikuloak egiten hasi baino lehen, lasaitu, patxada hartu, ze agian mundu mailako arrakasta izan dezakeen konposizio bati ateak izten ari zara. Bai. Beraz, Eta agian ez, eta ez da harritu horregatik ere. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.